Kaixo, Maialen naiz. Mendillorriko hurbiltegien inguruan gaude, parke botaniko batean. Parke botaniko bat daukagu Mendillorriko hurbiltegien inguruan eta parke hori bisitatuko dugu gaur. Parke botaniko honek biodibertsitate handia dauka. Eta zer, egun hoberik ez dut ikusten bisitatzeko udaberrian eta biodibertsitatean astean ez bada. Beraz, etorri nerekin eta ikusi egingo dugu. Elorri zuriaren aldabenean gaude. Zuhaitza hau aspaldidanik zendabelar bezala erabili izan da, bai hostoengatik eta baita loreengatik ere. Baina elorri zuria oso berezia da Mendillorrin bere izenarengatik. Izan ere, auzoari izena ematen dio. Elorri eta mendi. Mendi elorri, Mendillorri. Mendi honetan elorri asko zeudelako garai batean. Gainera, noizbait pentsatu duzue Arantza izena nondik datorren? Elorritik dator. Izan ere, badago mito bat edo kontatzen duena artzai batek bertan amaberkina ikusi zuela. Arantzetan, elorri zuriaren artean ikusi zuela, bere arantzen artean ikusi zuela amaberkina. Eta galdetu ziola amaberkinari, arantzanzu? Hortik Arantzazu izena. Eta Maria Arantzazu edo hortik dator Arantxa izena. Orain, Ipar Ameriketako zuhaitz bat ikusiko dugu. Ipar Ameriketako zuhaitz honek sekuoia erraldoia du izena. Zergatik sekuoia erraldoia? Erraldoia delako. 1005 metroko altuera edukitze dauka. 35 pisu baino handiagoa. Beraz, etorri hona ikustera. 11 metroko diametro baino handiago izan dezake. Eta gainera, ikaragarria da bere azpian jartzen baldin bazarete eta ze txikiak sentituko zareten ikusten baduzue. Beraz, etorri eta jarri zuhaitz honen azpian ikusteko zenbaterainoko handia izan daitekeen. Nafarroara itzuliko gara berriz ere. Orain, Zumarraren aurrean gaude, baina Zumarra hau ez da Zumarra arrunta. Zumarra arruntak Iruñan asko zeuden garai batean, baina denak ere ebaki egin behar izan zituzten. Seguruenik, zuren gurasoek eta zuen aitonamonek gogoratzen dituzte Sarasate paseoan eta Iruñako hainbat lekutan zeuden zumar handi eta politak. Baina gaur egun ez daude ebaki egin behar izan zituztelako gaixotasun baten eraginez, grafiosis izeneko gaixotasun baten eraginez. Onddo batek sortzen duen gaixotasun bat eta intsektuek espanditzen edo zabaltzen dutena. Berriz ere bidaiatzera goaz, orain Txinara. Txinako jatorria duen zuhaitz bat ikusiko dugu, Ginkgo biloba. Ginkgo biloba hau, ja existitzen zen dinosaurak zeudenerako. Oso zaharra da. Eta gainera oso bizitza luzea dauka. 1000 urte izan ditzazke zuhaitz honek. Hau oso gaztea da, beraz, agian nire ilobek ikusiko dute hemendik etorkizun batera. Gainera oso zuhaitz berezia da, izan ere oso hosto bereziak ditu. Abaniko itxura daukate eta gainera udazkenean urre itxura hartzen dute. Kolore horizka jartzen zaie, oso polita ikustekoa benetan. Gainera zuhaitz honek oso historia berezia dauka. Japonen du jatorria historia honek. Oso historia tristea da, baino kontatu egingo dizuet. Oso berezia delako. Badakizue, Bigarren Gerra Mundialean Hiroshiman bomba nuklear bat erori zela. Bomba nuklear horrek hiri osoa puskatu zuen, txikituta utzi zuen hiri guztia, bizitzik gabe ia, izan ere 140.000 pertsona hil ziren bomba erori zen momentu horretan bertan. Beraz, txikizio handia egin zuen hirian bomba horrek, baina handik urtebetera epizentrotik kilometro batera bakarrik Ginkgo biloba batek bizitzea lortu zuen. Bizirik zegoen Ginkgo biloba bat loratzen hasi zen. Mundu guztiak pentsatzen zuenean Ginkgo biloba hori gainontzeko gauza guztiak bezala puskatua eta hilik egongo zela. Baina bizirik atera zen eta gaur egun Japonen esperantza sinbolo bat da zuhaitz hau historia horrengatik.